oine paniko esteriko. A ver, zain. Kaixo nenukaz, zelan zau eze, ni fenomeno. Ikusi oso hori kabala joku. Eske flipetana, bakitzeu epe bai, zelenakun deituztien ez da telefonara. Ez aztien, janire, zeuna izaitugu gentiri laguntzeko. Nenaz, claramente nik esan eman. A ber, jarraitu kontetan mesedez. Bueno, kontu da, ez aztiela, nahi hogu zen bideo batzuk gentiri laguntzeko, tip batzuk emoten, zelan diru aurreztu, hipoteka bat lortu, adibidez, kotxi erosi, jo, erak, bizikleta batek, ja, etxeko entradi beste balio dago, holako gauzetarako diru zelan aurreztu. Baina, bueno, nik ero pentsara honintzen, ez da junbi errainurrun. Aldau isen, nahi zutezan, ongo udan oporretan juteko. Edo nahi isu independizetan hasi, ekonomikamente, nena, lasai, ez dutzu munbiere lotzari, niko geta bosturtek ez da ondino aikeri bizu meskatzutze batzutan, ez da ezer pasetan. Holako xe egoeran basaz, bani hemen egongo na, zeuri laguntzeko. Ordu nik epentza honean ez da neure burun. Karo janire, su perfecto, ze oindala gitxi, eizara independente ekonomikamente, zure familizi gandik apur bat urrundu eizara, ez da, ja ez da bizumik, aike tranquilegon, ez dutzu bizun gehi askatuko. Eta, karo, esan eban, banik erakutzen gotziet, nik zelan eitotan. Aurrera urteteko egunero. Ze pasetan da, janirena zela. Jani atxunaz, eta nire txatena pasetan, inore itxako pasetan. Orduan, 10 egun gerua lanbari gatu nintzen. El paro. Bueno, un drama, nenas, un dramón. Baina eski ezin usua imaginau. Niko txinegarrez. Hau idizu ikusten bozue, nahi dago esan? Nire lana porfin itxiotala. Ze, esan gotzut, ez da bele merezik. Aike gazna, telefonotik berotan da, kolga baina zesteko koberturarik, eta ni amena, parkinine ibarren kotxin, papela galtzeko, esto me falta. Osa 25 urte ekedaz, hola egon mira, beste 50 urte. Barreio baina, ez dago. Zirko. Baina mis traumas, mis txistes. Eta danetik urtetongo guzegu gara emakumek gogorrak da. Danetik urteton. Ordu nik esan otzien, beitu, banik erakutzeko tziet hori, baina lanatopetotanin. Eta lanatopetako, ondino pauso asko monbioguz. Asko. Da ordu nik esan dut. Engotana da, nire prozesu erakutzi. Zelan hasi, zerotik, enzi hona eta dana moten dau. Hau ez dago plareaute, baina eske bizitzi holanda, zuk ez dakizu bilerze pasauko dan. Eta desgraziadamente ez da eser fiju. Así que, bueno, erakutziko tzuet, juston bizizeten. Tani bizitzan dana exageraute itotalez, zeni drami eiki nire bizitze da, kriston txiringutu montauat. Justu, nena. Konsultoria bat. Hala! Eta espero benetan, zu inspireti. Baina ez pentsau hau dana bromixengo dala. Gauza zer izun buruz benbiko gu berba. Ze dana ez da politenenaz, nik barre jot, baina barrutik pixkat, na. Engo gu berba, ez atotana, zer dizen gauza garrantzitzuk, bale? Zelan lortzen da hipoteka bandena, nik ez dakit. Zelan eskatzen da subentzio bat? Eraz, ni idea! Zelan egiten da eroskiko konpri, diru aurrezten? Ez dakit. Ze bai ekipo, gaur erakutziko tzuet, zer dan lanbide. Baina, bueno, nire bizitzako hau pertsonaje sekundari jomarrize. Lanbide. Presenta orduko, erakutziko tzuet atzenengo performantza. Porque beitu ze preparagotan. Traka! Janire atxurra! Bueno, bakixue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Nenaz, flipauen jozuek aretigaz ez da. Ni baina. Nire bitizo danak telefonun modo kutre editetotaz, da hau ja beste nivel bat da, nenaz! Baina, bueno, ja ez dugu berba gehiango, lifehackak erakustera nator. Bueno, lehenengoko lifehacka, igulixengo zan, ez galdu zure lana. Baina, bueno,
nik danetik urteten erakutziko zuet. Ordun, esan duguna, lanbide. Lanbide! Ekuta dana da nire burun. Zenik enekizen, lanbide. Nor da? Zer da? Zetako da? Jan egiten da? Ez dakit. Eta karo, nire haitek esazten, ja nire, lan haitzi bozu, oin lanbide nixena monbiozu. Karo, da, ni esaten, zer da lanbide? Eta pentsorean, enoi spoilerrik eitera. Goixan ikustera, zer dan lanbide? Let's go! Da, oinamen, topetara noi zer da lanbide, porque hon nio ez dakit. Nena, zipiniztia, men. Un Mac. Kromenena sartu behar, Safarin, lenguaje berrikoz. Bueno, neraz, lortu hogu hemen Google zabaltzi, Macin, hori be ixen da una fantasia, egiz esan. Ez hori be erakutzen bitzuet. Zelan lortu kursu koordenadorako eta holan doain. Eske bakit badau ezela, plan kurso batzuk, ez dakit, ite txartelak edo. Bueno, neraz, horren lifehack danak, oin arte ez dutanak biherri zen, erakutzen gotzuetaz. Baina, bueno, lehengo, lanbide. Eske ametz eta txarrak eukitota segunero honetxegaz. Vale, ordun, Googleen, nenaz, zer da lan... Ui, lanbide. Ai, Dios, benetan, A ber... Lanbide Eusko Jaurlaritzaren menpeko euskal enplegu zerbitzu publikoa da. Lana bilatzen ari diren pertsonai laguntzeko. Hau da tipiko, ez dakite horrek esketxak ikustu esan lana topetara zoi zenin. Amigo! Ni pentsetan eban hau dala paruko obretako, baina ez lana topetako da. Eske, benetan ez teke lotzarik. Ai, ama. Izen eman lanbide, bale. Lanbide.euskadi.eus. Identifikazio elektronikoa sarbidea edo ja usuarizu baukezu. Nik ez dakidekean. Bauket? Ze hemen ikustot boto oso apetezible bat ipinen da bena, itzordu eskaera. Así que itzordua hartuko dugu. Kontau batzut, hor barrun ezingo grabau, seguramente neraz, gustauko esaten. Baina ez posartzen kamari epertzulotik, ezin da! Así que, kontau mikotzuet, ze pasetan da. Aki? Bale, neraz, ja ordu hartu hogu, baina zer erun bida. Zenik ez nahi jun, eta papelak astu, eta gero berriro junbier, ez. A ber, oin nini bat na. Baina nire denporik dirutxu balizo dau. Da bakizue, justu gabiz da, denpori galtzeko. Formazio jebez ungot, ze bestela nor zelan eskaini biztie. Bueno, ez gaz asko eskatzeko be, egize esan. Ustot dano pasagogola hori etapi infojobsen, lanpostu danetara bialdu, kurrikulume, transportista, dale! Beixek zaintzen, dale! Nik eske bialdu kurrikulume, eske ezin juzu imagina usetara. Ingeniero de caminos, dale! Ez dut importa, zikuela, kuela. Ba, listo, oinen biotana da, preparau kurrikulume eta gauzak, eta eske horrek gauza danak, erakutzen gotzuetaz. Ze ustot dano jakin bioguzela. Da, nena, sentitzo, ni hemen nengun diru aurrezten laguntzeko, baina eske ez teukela nik, orduan ez da dirurik aurrezteko! Eta nik beti egiten abetales erakutzi, baina erakutziko zuet, zerotik hasten, eta punto! Justu nibilen, nena! Nahiko etxoko gainik kaka ezeine! Orduan gaurku amaitu hogu, bale? Jazta, hartu hogu ordu lanbiden, kostau da. Baina, karo, hau ez da hemen amaitzen, bakixue, justu imperizu montabot, eta orduan, mesedez egon nigaz, bale? Sufrimentu, konpartidute, errezaruten da. Orduan, erakutzeko zuet beste dana, porque eske oin dator prozeso kurrikulumein, lana bilatu, elkarrizketak egin. Karo, hori dana pasetan dan bitartin, egunek aurrera doz da janen biot, eta diru, eske gaur, hartu zuar nazi da kobra boiketzu eixe. Orduan, erakutzeko zuet, a sobrevivir. Dena, a sobrevivir! Así que horixe, eskerrik asko, beretan espero guzteti, nik hemen beti egize kontau zuet. Anekdota asko dekeraz kontetako. Honena da lotzi ez testela emoten, eta nik egiz esango zutela. Orduan, espero berriro ez buelteti aieri bizumek eskatu bierrera. Eta aurrera eki. Deraz, justun, baina beti aurrera. Hombre, zet, horrengoko ikusiko gara, ze ondino gauza asko dekeguz aurretik. Espero ez aspertzi, nire arpegi politxagaz, denaz. Emotetzun musu handi bat espanetan, dena. Papumez, espanetan.
con un poquito de lengua. Toma. Listo. Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajuk nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nautsi jebe, bera da. Edizioan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Lande Rayon. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo, ja nire atxurra bakixu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakizu eso zerrespetxatzo guztetan, edo fallo bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB mediarentzat ekoiztua!